Bueno, ama bitxi izatea eskaini ziaten, hasieran enekin ez nondik noa zijoan gauza, baina gero inguru giro aldetik zijoala jakinda agenda 21 eta beste gauzen inguruan, dudarik gabe baietz esan nuen, privilegio bat da erabat, ni aukeratu izana ez. Eta arrazoia bat tipat da, ni txikitatik izan detelako kontzientzia inguru giro aldetikan, ikasketak ere gero hortik jo nituen ez, inguru giro zientziak ikasi nituen Bartzelonan. Eta hori txikitatik nola eukideten inguru giroari errespetua eta natura asko gustatzen izan zait, gurasokin mendin izan naiz, eta asko gustatzen zait inguru giroa generalen, aukera polita iritsi zitzaidan, pixka bat hortikan kanpo nabilela bain ez nire kirolarekin eta hainbat gauzekin pixka bat berriz ere horrea bueltatzeko.